Pasaden urtean, CAF taldeko Frantzia eta Poloniako sindikatuek eskatuta, CAF-en enpresa batzordea sortzeko prozesu ofiziala hasi zen. Batzorde honen funtzio nagusia informatiboa dela esan beharra dago. Hala ere, zuzendaritza interpelazio foru bat izan leike. Beraz, komite honek, barne funtzionamendu mailan eta egunez egun hartzen ditugun erabakietan, ez luke izan beharko eraginik. CAF-ek Europako 18 estatu desberdinetan 12.000 langiletik gora ditu. Estaturik ez izan arren, Euskal Herria batu hartzaile hauei ere noski. Langile kopuru handiena hemen du CAF-ek. Euskal Herrian CAF taldeak 4.700 langile inguru ditu eta 70 ordezkari sindikal. Estatu Espainiarrean 2.300 langile inguru dira eta 89 delegatu sindikal. Inork zer inposatu gabe, baina inor guri zer inposatu gabe, herri bezala ordezkaritza propio izatea erabat zilegia eta logikoa dela deritzogu. Errealitate sozial, politiko eta sindikal berezia daukagu, eta zalantzarik gabe Euskal langileon interesak ez dira Madril edo Zaragozatik babestu. Para formar este nuevo foro se requiere la creación previa de una mesa de negociación. Esta establecerá la composición y las normas del futuro comité. Esta mesa de negociación debe formarse en función del número de trabajadores de cada Estado, con una cantidad de representantes ya establecidos legalmente. Así, al Estado español le corresponden 6 representantes, a Polonia 3 y uno más a cada uno de los estados en los que CAF tenga presencia. Para la conformación de esta mesa en el Estado llegamos a un acuerdo con diferentes sindicatos. La base de este acuerdo es el reconocimiento de la representación de Euskal Herria. Polonia, Francia, la República Checa y Eslovaquia también han designado a sus representantes. Entre los países que faltan por designar a los suyos se encuentran Suecia e Italia. Por lo tanto, en breves iniciaremos este proceso. Komisiones Horrea sindikatua Euskal Ordezkaritza errespetatzearen aurka azaldu da. Bere interes sindikal propioak eta interes estatalak lehenetsi ditu Euskal langileen interesen gainetik. Hortarako ere, nazioartean eduki ditzazken harremanak baliatu ditzake ukazio hau gauzatzeko. Gure aldetik, ezker ikuspegi internazionalista batetik, Euskal langileen interesak defenditzen jarraituko dugu foro hortan ere. Horretarako, sinergiak landu eta sindikatuen arteko elkarlana bultzatzen jarraituko dugu. Prozesu guzti honetan, zuzendaritzaren jarrerare klabea izango da. Batzorde honen sorreran goraipatzekoa orain arte Euskal sindikatuen arteko elkarlana. Honekin batera baita ere, Estatu Espainiarrean ere oztopoak oztopo zoriontzekoa da indar sindikal alternatiboekin lortzen ari garen elkar ulertzea. Foro honen garapena estrategikoa izan daiteke aurrera begira. Benetan, langileen alde kokatu edo CAF-en batzuk sortu nahi duten txiringitua sortu. LAB erronkari erantzuteko prest dago.